Amaia Lasa poeta da, eta feminista. Ni feminista izanik, sufragista izeneko pelikula hori txundigarria egin zitzaidan, ze beti txoro batzuek bezala erakusten ziguten. Hor kontatzen du, sufragista izan zela mugimendu ondo antolatutakoa, ondo pentsatutakoa. We burn things, because war's the only language men listen to. Baina nik gehiena txunditu ninduna da, hau ez nekien. Niretzako mugimendu feministak egiten duna da momentuetan lehertze bat bezala. Gero isiluneak etortzen dira, baina horrek ez du esan nahi jendea astuta dagoen ikan. Batzuek ikasten, edo bestiak pentsatzen, edo bizitzan burrukatzen ere bai, ez? Ni nahiko posik eta txundituta gelditu naiz euskal zinemaren bilakaerarekin, ezta? Zenbat denbora hasi dela euskal zinea euskeraz egiten, oso denbora gutxi. Eta iruditzen zait kalidade handiko pelikulak egin direla. Aurkezpen gutxi behar du Amaia Lasaren hurrengo proposamenak. Eta nik ezin dugu baserri honen ardura hartu, baina negozioen ardura bai. Eta hor, asko gustatu zitzaidan bereziki, Handia izeneko pelikula. Ederra, apaindura gutxikin. Asko aldatitu gauza, Joaquin. Ia aldatu gontzen. Nik hemen jarraitzen jazka. Goazen Estatu Batuetara musika beltzaren bi maisu entzutera. Ella Fitzgeraldek eta Louis Armstrongek 3 disko grabatu zituzten elkarrekin. Eskuartean duen honetan jasota daude 3. Nik izaten nun jasa, ez? Eta hasiera-hasieratik Donostiko jasa hasi zenean Trinidadeko plazan, june egiten ginean ikustea. Zendu berria den Toni Morrison, idazle afroamerikarra, eta beak esaten zuen jazz hitza zurien hitza zala, zuriak asmatutako hitza. Askoz hobeto adierazten zula afroamerikar musika. Amaia Lasak irakaskuntzari eskaini dio bizitza osoa. Hainbat urte eman zituen Nikaraguan gobernu sandinistari irakaskuntzan laguntzen. Ondoren, Malintziaren gerizpean liburuan jaso zituen hango pasatizoak. Aspaldi hasi nintzen idazten. Poesi soziala gustatzen zait, baino konturatu nintzen, panfletoak ez ziala idatzi behar, poesia idatzi behar zala. Eta orduan nire barneko gauzak, maitasunaz eta hasi nintzen idazten. Hori iruditzen zitzaidalako importantea delako ere gizarte mailan. Zeruko Argian idazten genuenian, ematen ziguten, gogoratzen naiz, 800 peseta hileko denoi. Eta gukiten genuna zen, iparraldea jun, eta han liburuak erosi. Gogoratu hemen frankismon garaian geundela eta hemen ez dela ezer. Eta nik horrela deskubritu nun Rosa Luxemburgo eta Lettre de Prison. Rosa Luxemburg teorilari marxista eta filosofoak bere lagun eta abokatu Sophie Liebknekeri idatzitako gutunak dira. 1916an espetxeratu zuten Luxemburg, Alemaniako proletarioei lehen mundu gerran parte ez hartzeko eskatzeagatik. 1919an hil zuten beste 32 burkiderekin batera Berlinen. Eta momentu hartan euskeratu egin ditu. Eta gaina euskeratu nitu Nikaraguan nengoela. Eta hone etorri nintzen, eta hasi nintzen eskaintzen, argitaletxe batea edo bestea, eta tanak ez. Handi 50 urtera eskarrak edoiek eta katakrak argitaletxea montatu zuen edo sortu zuen, eta eukinun euskeratu horiek argitaratzeko posibilidadia. Oso hitz gutxitan esplikatzen du nola boteretsuak zapaltzen dituen jendea. Eta beste emakume erreferente bat, Louis Michel. Parisko komunako pertsonaia nagusietako bat izan zen. Irakaslea, militante anarkista, masoia eta feminista.
Oso emakume interesgarria da, gazte-gaztetatik doai askoko marrazkilari hona zan, musikaria, gero pedagogare izan da. Erbesteko gutunak Victor Hugori da Amaia Lazaren eta Katakrakekin beste elkarlana berriki argitaratua. Berak euskaratu ditu Luis Michelek Victor Hugori idatzitako gutunak eta Hitzaurreare idatzi dio. Gehien gustatzen zitzaiona zen idaztea. Eta orduan, 30 urteko aldia dute. Orduako Victor Hugo zen idazle ospetsua Luis Michel nerabezen garaian. Pentsatuko nik idatziko dio, eta erantzun egin zion. Eta orduan sortu zen harreman bat, Victor Hugo hil arte irautzuena. Poeta handi bat izan zen. Eta feminista. Eta Getariara egin dugun bisita musika entzuten bukatuko dugu. Oraingoan, klasikoa. Neri, orokorrean, musika klasika asko gustatzen zait. Eta, azken bolara honetan entzuten detena asko, Dia Albinoni, Chopin, Vivaldi. Badago bat, Albinoniren adagioa. Adagio da komposizio txiki bat, oso sakona da. Hori asko gustatzen zait, Eta gero kantautoreak ere, galdu egiten dira, baina, Brassens ere entzuten dut. De la Méduse, ce bateau, qu'on se le dise au fond des ports, Il naviguait en perpénard sur la grand-mare des canards et s'appelait les copains d'abord.